Txikitatik oso neskalaia izan naiz, beti ribarretxu eta jolas egiteko prest. Nire hortzaroa kolore, soinuz eta usainez beteta gogoratzen dut. Udako arratsaletako eguzkiaren beroa, kaleko futbolaren zarata, eta plazan saltzen zuten izozkiaren usain gozoa. Han nengoen ni, lagunekin barri eginez, korrika eta saldo, eta beti zerbait berria deskubritzeko gogoz. Orain, atzera begiratzean, uste dut orduan hasi nintzela mundua ulertzen, jolasean, esperimentatuz, eta irudimenez beteriko begiekin. Haurtzaroko nire irudiak beti dira mugimenduz beterikoak. Ez dago isiltasunik, ez da bakardaderik ere. Aurren artean egotea gustatzen zitzaidan, naiz eta orduan ez jakin zergatik. Gaur ulertzen dut, beti sentitu dut umeen mundua berezia dela, magiaz eta egia txikiz betea. Txikitan irakasle izatea gustatuko zitzaidala esaten nuen, baina orduan ez nekien zer zen benetan irakasle izatea. Orain badakit ez dela bakarrik irakastea, baizik eta entzutea, ulertzea eta aur bakoitzarekin begietan mundu oso bat ikustea. Uste dut horregatik erabaki nuela irakasle izan nahi nuela. Aurrek erakusten diatelako nola ikusi gauzak beste modu batean, nola harritu oraindik gauza sinpleen aurrean. Aurrak niretzat jakin min hutsa dira, mundua zaporez, kolorez eta soinuz deskubritzen dute. Dena daude konektatuta, jolasa, mugimendua, irribarreak, isiltasunak, eta gu irakasleok bidelagunak gara. Ez haien ordez baizik eta haiekin batera ikasten dugu. Gaur egun nire irudia horretatik hurbil dagoela sentitzen dut. Oraindik alaia, jatorra eta bizitzarako jakin mina duen neska naiz. Aldatu egin naiz, bai, baina barruko hori biziri dago oraindik. Eta hori da nire lanaren parte politena. Nire hortzaroko begirada hori ez galtzea eta ume bakoitzaren begiradaren berriro aurkitzea. Etorkizunean irakasle izan nahi dut umeen irudimenari bide ematen dion norbait, hain barneko lorategia zentzen duena eta egunerakotasunean bizitzaren edertasuna erakusten duena. Uste dut horregatik diot. Adimen artifizialak izango du inoiz lorerik sortu, baina guk ez zitzaileok bai. Horren barnean hasi txiki bat landatzen dugu, eta hori da